Kaixo, kaixo nere super txiki maiteak, zer moduz gaude? Ni hemen kirol pixkat egin ondoren, sinismen mugatzaileei buruz pentsatzen hasi naiz. Zuetako batzuk esan diazute pixka gehiago azaltzeko, ezta? Adibidetxo batzuk zuzenean jarriko ditugu, ze iruditzen, bai? Demagun, txiki-txikitatik esan dizutela matematiketan oso txarra zehala. Eta sinestu induzu. Zer egin behar dezu, horrei buelta eman, eta zure buruan sartu, esfortzuarekin eta entrenamenduarekin dena hobetzen dala. Zer gehiago hain gaztetxoak zaudetela sareetan eta abar mesedez, naturarekin partekatu eta alik eta gutxien pantaila eta natura gehien. Imaginatu oso like gutxi dituzula eta horrek eskatzen zaitu. Ez. Zer da importantena maite zaituzten jendeak, zean modua maite zaituela. Jarri azomen behan beste sinismenen bat eta lagunduko dizut, hobera jartzen hobe sentitzeko. Jarraitu nire web orria miatzen.